Da zuk ezetu duzu hori kontu dozti, hemen ostean holango bolaleku bete do egon zala? Ezetu duzu zuk hori? Bai. Bai, ez hori atxinekoa da, bai, ez? Hori atxinekoa da, bai. Hori gerkuk nindun bolaleku. Zua gazan hori? Bai. Da zelangoa izuten zan hori, ba? Hola, zela duzu bat, da tronko bat edo finte bien, izezitzeko kason deite, bola bat bota, da harik txirloak edo zatozizien, harik bota. Zenbait jazten direzan, lapiri bazten horre gotazan jalea. Bai? Hor bai. Zaka, afizinio egon zan horretarako. Bai, Da horrik bolak ziziten zein, egurrezkoak edela? Egurrezkoak, eskuizartzeako. Zulotxuek edo? Bai, balo behiten moduen, erdoduak, baina horan eskuizartzeako. Da pisu eukiko hori? Pisu handia. Da horrek txirloak esan duzuzun epe bai horrek egurrezkoak? Egurrezkoak epe horrek txikitiz. Alama, tamainitzu ez da? Da egoten pinteute egoten ziren edo... Ez da